Bat bi hiru. Prest? Bai. No. Hemen bai, juten baldin bazara ostegun arratsaldetan pintxo potez edo ostiraletan edo larunbat arratsalde batean auzoan geratzen baldin bazara poteak hartzen bai entzungo dituzu kuadrillak euskaraz hitz egiten eta gazte kuadrillak. Hemendikan? Andrea naiz, Gasteizkoa, Judimendin auzoan jaioa, 28 urte ditut eta momentu honetan Orekan lan egiten dut. Orekan sartzerakoan euskararekiko erlazioa izan da beldurra ematen zidan, azkenean beldurra lotxagatik euskara ez nun asko hitz egiten garai hartan, baina segituan ikusi nun aukera moduan, azkenean nire lantaldean beti euskaraz hitz egiten dugu, eta hobetzeko edo ikasteko aukera moduan ikusi nun. Azkenean lagunen artean euskaraz berbe itxak zutenean eta holan, igual askotan bildurra zen parte hartzeko euskararekin, igual erderaz juten zinen. Ni alez naiz, ibartarra naiz, eta hemen gauz arrateko elizan aurkezpena egiten. Txikitatik hori, beti izan dute burruka hori, baina adibidez nire ikasketak bilingüen egin neban batxierre heldu baino lehen, eta batxierren aukeratu neban adibidez euskera. Nekan erderazko batxierra aukeratzeko aukera, baina euskarazko bidetik jo nintzen, bai karrera euskaraz egin neban, eta oso pozik nau aukera horiekin, ze azkenean asko balio zitzaidan hori euskararekin beldur hori kentzeko. Etxean igual ez dekozu sorte hori gurasuak edo familiarekin euskaraz berba itxeko, baina bai klasean, bai lanian beti aukera dago jendia laguntzeko eta hori hasteko ikasten euskaraz. Ni askoz erosoagoa sentitzena euskaraz, berbetan gazteleraz baino hiztegi gehiago dakat eta soltura gehiago dakat. Eta egoera horretan, askotan, bardin sentitzen da beste euskaldun bat, gazteleriaz, euskaraz badaki, baino erosoago sentitzen da gazteleriaz. Eta nik ez dut ulertzen eta ez dut pentsaten bidezku danik bez, beti gazela euskaraz hobeto sentitzen garenok gaztelera pasatzen gazen pertsonak, ez? Kasu hori emoten da nintzen, sekulez da paraten pentsatea inor, ostras, beste pertsona honek erosotasun gehiago dauke euskaraz berba etxeko, nik egingote igual euskaraz berba, ez? Eta nik uste dut hori horrepe bakarrela, ez? Zer ikusi eskuzabaltasun honegaz. Ni Ander naz, 25 urte dakat, Ondarrutara naz, pertsona oso mugikorra, pertsona impulsibu eta herrikoi, oso herrikoi. Nik uste dut euskal gizartea hoxe hausnarket itxeko eskatuko netzala. Guregan ez dela adibidez gazteleria edo frantsesai bizirauteko eskuk edo laguntzi emoti, eta aldi berin euskerin ganako dakauela rol hori joko honetan, ez? Guregan bai da ardura bat euskerik bizirauteko, eta horregan nik uste dut hoxe hausnarket egin behar dela. Nire ustez, hizkuntza bat maitatzeko oso garrantzitsua da zerbait positiboarekin lotzea, ez? Gustoko duzun zerbaitekin. Nire kasuan, kirolarekin lotzen dute euskara. Zehazki, palan jokatzen duen garaiarekin. Frontoian nahiko giro euskalduna sortzen zen, eta partidua jolastera jaten ginenean, herri desberdinetako euskalkiak entzuten genituen, eta noizean behin ere hitzen bat ikasten genuen. Eta niretzako oso polita zen eta aberasgarria euskalki horiek entzutea eta ikastea. Kaixo, ni Ane naiz eta Arabako Lautadan bizi naiz. Hizkuntzak asko gustatzen zaizkit eta guztien gainetik euskara maite dut. Euskara eskolan ikasi nuen eta gero ere egin izan ditut ekintza desberdinak, aisialdiko ekintzak euskaraz txikitatik. Euskara erabiltzen ez duten euskaldunei gonbidatzen diet
nirekin euskaraz hitz egitera. Esan nahi diet saiatzeko lasai eta, bueno, ez izateko beldurrik akatsak egiten badituzte. Orain etortzen da etxera esanez, erderaz ikasi behar duela. Eta hor gaude. Bueno, bea naiz, eta hemen bizi naiz Goiurin. Herri txiki bat da, 50 biztanleko herria. Gure lehenengo alaba izan genuenean, hor bai erabaki genuela, bai alabai etxeko hizkuntza aldatu behar genuela. Eta bueno, lortu genuen ohitura hori aldatzea. Baina 3 urtetik aurrera, hasi zen erdera erabiltzen gero eta gehiago. Orain dago momentu batean, ia etxean ez duela euskararik erabiltzen, eta gainera esaten diozunean euskaraz hitz egiteko, bere erantzuna izaten da erdera ikasi behar duela. Orduan, gaude momentu horretan pizkat zaila, ez? Frustrazioa sortzen du, haserrea. Niri gustatuko litzaidake euskara dakitenekin nire alabak euskaraz egitea, zuzenean, ez? Eta haientzako ama hizkuntza euskara izatea. Orduan hori lortu behar dugu etxean, lortu behar dugu herrian, eta etorkizun batean ere, bere lanean ere, euskaraz egitea, ez? I en aquell moment resultava molt difícil poder donar el salt del castellà al català, perquè evidentment no tenia la mateixa facilitat de comunicació en els dos idiomes i per tant sacrificaba el català, ¿no? Soy Blai Paco y estoy trabajando en el canal indirecto de venta de Eureka IT. Els meus pares van venir a Catalunya als anys 50, ells venien de Múrcia, per tant no parlaven el català, jo vaig néixer als anys 60 i en aquella època hi havia dictadura a Espanya i el català era una llengua que no estava reconeixida. I jo el primer contacte amb el català el vaig tenir amb 7 o 8 anys, abans no l'havia sentit mai, no? Vaig tenir una oportunitat amb la primera feina, perquè la primera feina la vaig tenir fora d'Igualada amb gent absolutament desconeguda i em vaig presentar com a Blai i que només parlava català. I a partir d'aquell moment només vaig parlar català. Al principi va costar molt, els 6 primers mesos va ser molt difícil, però després ja parlava català a la feina i a la meva vida social també. Toki batean euskaraz egiteko aukera daukadanean, edo euskaraz egin dezakedanean, normalean toki hori zuzenean erosoago sentiarazten dauen toki bat bihurtzen dela, ez? Ez dakit horrela azaldu dezakedan. Jone dut izena, Gasteiztarra naiz, 29 urte ditut, eta pertsona nahiko ez dakite arrunta normala naiz. Euskara nire bigarren ama hizkuntza bezala jaso izan dut txikitatik, etxetik, batez ere nire aitaren partetik. Eta kontatu izan didateren nire lehenengo hitza euskaraz izan zela. Nire hizkuntzari sentitzen dudala, nire bizitzaren parte bat, edo nire bizipenen parte bat. Osea, bai harreman estua sentitzen dudala euskararekiko, naiz eta gero egunerokotasunean ez den gehien erabiltzen dudan hizkuntza, ez? Leku batean euskaraz egiteko aukera daukadanean, berdin dio egiten dudan edo ez, baina aukera hori izateak leku hori bera zuzenan erosoago sentiarazten dagoen toki bat bihurtzen duela. De alguna manera siempre lo he asociado de una manera positiva porque siempre estaba presente en entornos donde se defendían causas justas, entonces también era una forma de vincularme con ello. Soy Uriel, soy natural de este barrio, de Ermitaña, de esta ciudad, de Iruña. Tengo 41 años, trabajo como consultor SAP en Eureka y eso es lo que te puedo decir. Yo estudié en este colegio, en el José María Iribarren, y es verdad que aquí no estudiábamos en euskera, pero sí estaba muy presente en la cultura vasca. Siempre en clases de música pues aprendíamos a tocar el zortziko, las canciones tradicionales. Con el paso de los años quizás coges más conciencia de qué es exactamente el euskera, de que es patrimonio cultural importante que nos define como pueblo, que nos da identidad y que genera cohesión. Me gustaría que mi hija estudiara el euskera, que yo no pude hacerlo y eso sí me gustaría mucho. Y en un futuro me gustaría que en lo colectivo me gustaría que dejáramos de polarizarnos
en torno al euskera y creo que deberíamos de aprender a proteger y a defenderlo. Batzuentzako izan daiteke altxor bat, zerbait berezia, edo horrelako zerbait. Niretzako zerbait normala den zerbait, egunerokotasunean erabiltzen dudalako. Kaixo, ni Jon Olaizola naiz, Lezokoa, Donostiatik hurbil dagoen herri txiki bat dena, eta honera etorri grabatzea pixka bat honen inguruan. Nik euskara gustatzen zen, baina maite ez da ez da nire egunerokotasuneko zerbait azkenean, da nire ama hizkuntza, nire lehenengo hizkuntza, eta orduan denbora guztia erabiltzen dut. Bai lagunekin, bai etxean, azkenean denarako erabiltzen dut. Osea, da zerbait normalizatua daukadana. Batzuentzako oreka enpresa izan daiteke toki bat, euskara praktikatzeko eta horrela. Toki oman nire kasuan pixka gertatzen da aurkakoa, mundu guztiak ez daki euskaraz, orduan ez da gune bat niretzako non euskara praktikatu. Baizik eta justo kontrakoa. Nire egunerokotasunean erabiltzen dut euskara, baina lanean denekin ezin dut. Konturatzen zara, zure gurasoak edo zure familia zure esku jarri zuten altxor hori galtzen joan izan dela eta pena ematen dizu eta konturatzen zara euskaraz hemen Nafarroan bizi daitekeela eta zergatik ez. Nik naiz, 32 urte ditut eta kuarten bizi naiz. Egunerokotasunean ez duzu euskara erabiltzen, etxean nire aitak ez dakit euskeraz, orduan erabiltzen duen eremua edo esparrua horiek zen akademiko bezala. Eta orduan zara gaztea eta errebeldea edo nahi duzun esan eta ikusten duzu hizkuntza akademikoki erlazionatzen duzula eta loguai zen gaztelaniaz hitz egitea eta horrek egiten du euskararen erabilera kaltetu. Eta orain horren eragina hitz egin behar dudanean baditut trabak eta baditut kezkak edo zankadilak. Gure esku dagoena da, hurrengo belaunaldiak euskaraz hasi eta bizitzea, eta hori sustatzea. Era la lengua de la gente y la lengua en la que la gente vivía. Algo que aquí en Vitoria, en nuestro entorno, no habíamos llegado a apreciar con el euskera. Soy Ana Lázaro, soy de Vitoria. Yo soy José Carasa, también de Vitoria. Tenemos 2 hijos, ¿verdad? De 21 y 19 años que estudiaron letras. Al principio era parte del ámbito escolar, una asignatura más que teníamos que estudiar y luego ya más adelante al viajar a vivir a Barcelona y descubrir cómo era la relación con ellos con el catalán, nos dimos cuenta de lo que era un idioma con el que podías vivir. Las conversaciones que en Cataluña era muy normal entre castellano y catalán, pues aquí es algo que tampoco me incomoda. O sea, si hay un grupo de personas hablando en euskera, más o menos puedo entender casi todo y no me incomoda, al contrario. Casi hasta me parece bien que sigan con el idioma por eso, ¿no? Y creo que nos tiene que rodear más y que se animasen a usarlo y aunque nos vean que nos cuesta hablar en euskera o nos comunicamos en castellano, si saben que lo entendemos, pues que se utilice. Yo quiero que el euskera sea un idioma de vivir y para vivir. Ikusten denez galtzen ari gara, hizkuntza. Eta txikitatik ikasi dugunok agian ez gara kontziente izan hori aldatu ahal zela momenturen batean. Eta gure arbasoek bai konturatu ziren momenturen batean ezingo zutela euskaraz egin. Eta ni urte askotan ez dut sentsazio hori izan, baina azken urte hauetan bai. Nagore naiz, ama naiz, Orekaiteko marketing arduraduna eta Gasteiztarra. Txikitatik euskaraz ikasi dut, ikastolan, eta betidanik gogoratzen dudan gauza bat da nire amoina, niri eta nire ahizpari esaten zigula euskaraz hitz egin behar genuela. Eta beti esaten zigun, euskaraz hitz egin, ez galdu, izan aukera hori. Helduak izan arte, ni behintzat ez naizela konturatu euskararen garrantziaz, alaba bat izan arte ez da, ez? Eta berez bere lekua eman behar diogula. Eta asko goratzen naiz amonak ezandako horretaz eta orain zentzu guztia hartu du. Zer eskatzen diozu euskara dakiten eta erabiltzen ez duten pertsonei? Lotzak kentzea eta euskaraz hitz egiteko aukera izaten badute aprobetxatzea. Ze oso garrantzitsua da guretzat.
esa riqueza o esa variedad, también el identificar, pues mira, esto yo creo que en Batua se dice así, o me gusta esa riqueza que tiene también cómo se componen muchas palabras a partir de palabras más simples, la seche o sería, ¿no? Casa en el bosque, Basoa, ¿no? Me llamo Ignacio, pero todo el mundo me llama Nacho, soy un chico nacido en Vitoria. Me gusta mucho pues, todo lo que tiene que ver con el entorno rural. Actualmente también soy padre de familia y soy trabajador de Horeca. Con el paso de los años y el tiempo pues me he arrepentido de no haber podido aprenderlo también y utilizarlo más en mi día a día. En el entorno laboral, al final, la gente que habla habitualmente podría seguir hablando en euskera, aunque yo les conteste en castellano. Yo en el momento que no entendiese algo lo puedo preguntar, pero yo creo que entiendo el 90% de las conversaciones en euskera y a mí me ayudaría que ellos no cambiarían el chip y me puedan seguir hablando en euskera y yo contestarles en castellano. Batxilergoan joan nintzen Kanadara bizitzen, urte batez, eta hor konturatu nintzen ze garrantzitsua zen gure hizkuntza guretzat. Pena handia da kanpora joan behar izatera gure hizkuntzaren garrantzia hautemateko, ez? Azkenean ez da izan eukin ez dudanera arte, konturatu naizela hori maite dudala. Kaixo, Maria naiz, 24 urte ditu eta hemengo hau gauka naiz. Euskara egia esan betidanik jakin dut, da hitz egin dut, hala ere familian ez dut inoiz hitz egin. Bai, aiton amonek bai bazekiten euskeraz, baina uholdeak izen zirenetik, 1983an Ibaiak nire amaren etzea eraman zuen aurretik. Da orduan ama da nahi arreba guztiak Bilbora joan behar izan ziren bizitzea familia ezberdinekaz, eta hor haien euskararekiko harremana galdu zuten. Egia da, faltan asko botatzen dudala, egunean zehar lanean, etxean euskaraz hitz egitea, ez? Denetarako, azkenean jende askok daki euskeraz eta pena bat da beldurratik, txarto hitz egiteagatik edo, da ez dutela erabiltzen eta azkenean horrek hizkuntza galarazten du pilo bat. Adibidez, nire Leioako bulegoan euskeraz hitz egin genezakeen, da ez dugu egiten, da pena bat da. Arnaz gune bat izan zitekeen, baina ez da. No es fa servir molt quan hauria de ser. Jo com a català crec que les empreses d'aquí és l'idioma que haurien d'utilitzar com a referent i amb l'euskera penso exactament el mateix. Em dic Josep Monconill, tinc 21 anys i des de sempre, des de petit, he viscut a Igualada. Des que vaig entrar a Horeca ho vaig veure com una oportunitat d'aprendre un nou idioma, ja que com que la majoria de gent el parla i tot, és un idioma que es fa servir bastant a l'empresa, doncs una nova oportunitat. Parlant amb companys m'han explicat com està la situació de l'euskera al País Basc i noto que hauria de tenir més influència en el País Basc i en les empreses, i les persones també. Aquí mateix a l'Horeca veig que hi ha gent que sap parlar-lo, però no veig que l'utilitzen molt. I per això estic aquí, ja que m'ha interessat aquest projecte i per donar a conèixer una mica més la situació de l'euskera. Bizitzan badaudela momentu batzuk non txinparta moduko bat sortzen denez, eta jabetzen garen benetan zelako balioa daukan gure hizkuntzak, zelako nortasuna ematen digun, bultzada hori etortzen den momentuan hartu behar dela, bestela gizarte honek bideratzen zaituelako euskara alboratzera eta konturatzen zarenerako, bazenekien guzti hori ere erabat erdoilduta dago eta gero nahita ezin ibiltzen zara, ez? Iraitz naiz, zuek Horekako zuzendari nagusia bezala ezagutzen nauzue, baino karguaren atzetik dagoen pertsona Legution jaio zen, Gasteizko iparraldean dagoen herri batean, gaur egun Gasteizen bizi da, eskonduta dago eta 2 seme ditu. Euskara nire belaunaldiko jende gehienak bezala ikastolan ikasi nuen. Nire gurasoak ez dira euskaldunak, orduan nire lehen harremana izan zen ikastolan. Hau ez da Horeka iten dauden pertsona erdaldunak euskalduntzeko egitasmo bat. Honek ez du izugarrizko iraultza auspotu nahi Horeka barruan. Honek bakarri ikusgarria egin nahi du nola badagoen pertsona multzo handi bat gure enpresan, bai katalana eta bai euskera garrantzitsu bezala sentitzen dutenak. Pertsona multzo horrentzako haien hizkuntzan lan eta mintzatu ahal izatea lan giroan bada zerbait nik uste dut nahiko zentrala eta garrantzitsua, ez? Batez ere, bai katalana eta bai euskera ezagutzen duten pertsona hauek, baino gero mintzatzeko
pausua eman ez dutenak, ikusi dezaten nola haientzako garrantzitsua ez bada ere, bere lankide batzuentzako biziki garrantzitsua izan daitekeela. Euskara garrantzitsua da niretzako, Ere bizitzako osagai bat delako. Ati ireki bat delako. Perquè és patrimoni. Nire isaeri euskeringan oinarritzen dalako. Porque es parte de nuestra identidad y nos define y nos une como sociedad. Nire bizitzaren muina delako. Hurrengo belaunaldiei hezkuntza euskaldun bat eman ahal izateko. Nire sustraien, bizipenen eta azkenean izaeraren parte delako. Mundua ikusi eta ulertzeko nire ibilgailua delako. Nire egunerokotasuneko bizitzan erabiltzen duan hizkuntza delako. Perquè és proper. Nire jatorriaren izpilua delako. Porque me quiero comunicar con mis hijos en euskera. Nire sustraiekin lotzen nauelako.